Bueno, Xabier Berasategui denboraldia bukatzen egia, imaginatzen konten dago zela Euskaldun Txapelketa irabazita, eskuak altxatuta karrera baino gehiagotan, posik egoteko moduan. Bai, azken temporada poliki izan da. Ikiritu gora bera batzu, baina forma hona hartutakon erakutsi du resultadokin. Uda izan da batez ere zuretzat aldirik onena. Bai, beti izan hori da, hasieran pixka gehiago kostatzen zait, eta gero behin lehen esaten bezala ritmo hartutakon ja resultado onak iritsi dira. Aurten Laboral Kutxak lortu du honen arten egotea eta 3 ekipo izatea aurten batez ere nabarmendakoak, Laboral, Lizarta eta Kaja. Bi horien artean sartza, aurra oso handia taldearentzat. Bai, azkenen salto bat eman dugu, garaipenan kopurun, eta horiekin batea borrokan. Horren urtera begira, ze? Bueno, guandik ezakegu, aukera izten dan, eta bestela lanen seitzea. Bai, ez da, egia da, ja bazakigun plantilla nahiko txukuna zakaula, txirrindulariak ja lehen urtean ere papel polita inda zeukaten, eta nahiz eta hasieran pixkate arrankatzea kostatu zitzaigun, behin ja, dinamika oso positibo batean sartu gea bai maiatza, ekaina eta benetan uda borobila ateratzen nahi zaigu, ez? Azkenengo lasterketa ondikan hor dakau, ereinokoa, eta motivazioz gainezka daude eta ilusio osoarekin. Espainiako Kopa aldera batera uzten dezue, bakarrik Euskal Herriko korritzen dezue, alere, Unaiek irabazizun Espainiako Kopan, baina gero kanpoko egutegia honen zen dezue. Giron egon zeatelen aldiz, maila hona eman da, eta gero hainbat lasterketa Espainiatik izasarekin oso ondo ibilita. Bai, azkenean, gure helburu nagusiak egia da Euskal Herri mailan ditugula, hemen, korritzea tokatzen zaigulako ere bai, eta gero esperientzia, hartzen joatea kanpoko lasterketan, ez? Giroko esperientzia oso positibo izan da, bai txirrindularentzat eta bai talde osoarentzat, bertan 10 egun, Europako txirrindulari honenekin lehiatzea, zuk esan bezala oin Espainiako buelta hauetan bai Kantabrian, bai Valentzian egon geha, papel polita indeu, oso txukun ibili geha, eta gero Euskal Herriko lasterketetan protagonista izaten saiatze geha asteburu ero, ezta? Urrengo urtera begira, egia da gutxienez Iribar eta Etxeberria bai badiru dela profesionaletara pasako diala, beste bi izango dituze, baina atxetik datuzenak bai, Azparren, Murias eta Horlakok maila onna emateko dira. Bai, ez da, genian hori da, gure helburua eta zeregina, ez? Txirrindulariak formatzen jarraitzea, urtean, bizpairu txirrindulari pasatzeko ahalmena baldin bakau eta benetan maila ematen baute, hor dago, ez? Gure lana, ez? Eta azkenean urtetik urtera landuz eta poliki zuk esan bezala, txirrindulari gazteak fuerte datoz eta beraiekin lantzen jarraituko dugu. Ondo hasi ginen, ez? Temporadako lehenengo karrerak forma honen aiatu nintzen, emaitzak dela gondin zuen, eta beti temporada hasiera hon bat inda, beti gainontzeko temporada guztin dela zaitasun puntu hori emateizu, eta nik uste pausunak hasi nula eta maila hortan segitela, ez? Zalantzaik gabe, taldeak ere zurekin aurrera oso handia egin du. Zurekin bakarrik, baita ere Xasa, Etxeberriarekin, Berasategirekin, orokorren talde lan ikaragarria duzue. Bai, genekin aurten talde oso indartsua juntatu genula, ez? Aurreko urtetan ja ondo ibili izan jendea, bai Berasategi, Etxeberria, juntatu ginen, horretaz gainei Xasade bai sartu zen klubea, eta azkenen bloke oso indartsu bat sortu deu, gaina gure arten de talde lan oso nahin deu, ez? Eta azkenen ondo funtzionatu deu, eta azkenen denak lortu iteu emaitzak, ez? Eta hori da politena azkenen. Pena bakarra da, ia seguru urrengo urtean ezeala gure artean egongo, ezea aficionatetan egongo, profesionaletarako pausoa tokatzen da. Bai, hori da, azkenen 4 urtein ditut kategorin, eta nik uste ja, pauso emateko momentua ja iritsiala, nik uste presna hola, eta alik ta, kategori hontaz asko disfrutatu, eta ordua da, pauso eman, eta goian ibiltzeko, ez? Bai, urte lehenengo zati arazo batzuk eukin ditu, baina, gero ja uda parte nahiko forma ona hartu nun, eta nahiko ondo ibil nintzen.
zer moduz gustatzkizu batez ere bueltak oso ondo ibilizea dela, bai Madrilen, bai Kantabrian, bueno, hori ibilizea. Bueno, bai, bueltak egia esan karrea normala baino gehiago gustatzen zaizkit, eta, talde oso potentek eraman ditu buelta horieta, eta hanka honakin sentitu naiz, eta guztien artean ondo ibiligia.